Buruketetan esaten digute, batzorde bat osatu behar dela, batzorde horrek 6, 7 edo 8 kide eduki dituela, eta bai gizonezkoak eta bai emakumezkoak ezin direla izan talde osoaren herena baino gutxiago. Minimo bat egon behar da sexu bakoitzeko. Orduan, ego dugu tablatxo bat. 6 kide badaoz, zenbat emakumezko eta zenbat gizonezko aldiren egon, eta kasuak, bai? 7 kide badaoz, zenbat emakumezko eta zenbat gizonezko aldiren egon, eta 8 badaoz gauza bera. Bale? Zi egon da, herena baino gutxiago ezin da izan ez emakumezko, ez gizonezkoak. Zeiren herena denez bi baino gutxiago ezin dira izan, beraz, bi aldira izan. Bera izango da, 2 emakumezko eta orduan 4 gizonezko, 3 emakumezko eta orduan 3 gizonezko, edo 4 emakumezko eta 2 gizonezko, 6 emakumezko gehiago gonda, gizonezkoak herena baino gutxiago izango ziren. 7 kideko batzordea eratzeko, 7 herena da 2,0, beraz, 2 ezin dira izan, herena baino gutxiago. Beraz, azten gara, gehienez 3. Gutxienez 3 egon behar da. Emakumezko, beraz, kasu horretan 4 gizonezko, eta 4 emakumezko badaoz, 3 gizonezko. Eta ja, gehiago ezin da izan, 5 egonezkero hemen 2 izango ziren gizonezkoak eta herena baino gutxiago. Eta 8 izan da kideak, herena berriro 2,0. Beraz, minimoa 3 emakumezko. Beraz, gizonezko, 5. 4 emakumezko badaoz, 4 gizonezko, eta 5 emakumezko, 3 gizonezko. 6 emakume egon ezkero, 2, hau da, herena baino gutxiago, izango ziren gizonezkoak. Binaz, kombinaketa posibleak, hemen daudenak. Normalean maten, kombinaketa horiek, bikoteka edo puntu moduan adierazten direla. Eta izango dira, 2 lau, adierazita lehenengo dela emakumezkoak eta gero gizonezkoak. 3 hiru, 4 2, 3 lau, 4 hiru, 3 5, 4 lau, eta 5 hiru. Hau dira, kombinaketa posible guztiak. Eta esango duzue, eta hemen ez dugu erabili ez ekuaziorik, sistemarik, beti ez dira sistemak edo ekuazioak erabili behar. Batzutan jarri behar gara zenbatzen kasuak, zeintzu diren aldekoak, eta batzutan eskuz egin behar dira kalkuluak. Badago metodo matematiko bat edo, inekuazioak erabiliz, gizamaten datorren urtean erabili aldan programazioaren antzeko zeo-zer eginez, baina hemen eti aldugu erabili, eta edozen kasutan, edo nun, horako ariketa bat dagoenean, beti alda egin pizkat kalkulak eginez, holan, zenbatuz, bale?